dena jostagarrienak entzuteko. Unea iritsi da miluze astera doa. Zer muzuek? Zer muzu? Ni ondo. Zer asko, aspaldi ez diogu galdetu elkarri, ez da? Zelan zauz? Ondo, zu ondo zaude jaski. Oso ondo nahu, eskerrik asko. Batetik amarrera? Sortzi? Oso ondo. Lo eginda 10. Beitu. Hori geratzen da orduan. Bai, gaur gauien apurtxuen ator loguretxugaz. Maia inoa zen moduz? Oso ondo? Bai. Batetik amarrera? Behatzi. Epa, Txalo bero Aupa, venga! 6 zaio gurekin, ja veterano leku hartuta gure neskak, Maia ondo du hau, ezta? Bai, ibilbide ederra egiten eta gehiagorako gogoz. 664 euro, momentu zuentzat, hau paneskak ongietorri. Asier eta Joseba, bestalde, aekako gure irakazkideak. Hirugarren saioa gurean, 225 euro irabazi ditu dagoeneko, ikasleen aurrean itxura ona ematen ari gara, Asier. Hori uste dut. Eza? Momentu zikeran bai. Aurrekoan, zakua ia ere, laztandu ginen nuen, baten faltan. Ondo ikasi dugu, bai ez da kolonia bakoitzan ondo dagoen eta ondo zemaduta daukagu. Baina esan dagoa, diru kopuruak ere gorantzko joera hartu duela, ez dakize asmo berri ditugun? Momentuz parranda baterako baino ez daukagu, orduan hori aseguratuta. Ea, ba. Ona, hori be, Zorte bikote, animo! Bueno, Gasteiztik dator gure bikoregarria, zemuz mutilek? Ondo, Edu Iker, bikote erra osatzen zuielako be, bai? Edu, badakizu miluze zer dan, Bai. Aurrekoen egun zinen. Esperientzia hona eta bueltan. Oso, ondo, animatu zarete, berdintasun teknikaria zu, Edu. Eta Ikerren, aitaren, laguna, zelan da? Iker, zelan egin duzu bikote zuek? Bere semearen laguna ez, gu laguna gara, baina ni bere semearen laguna. Semearen laguna zara. Bai. Ondo dago aklarazioa, esan izan bazen dute kuadrillakoa garat. Bueno, oie. Izan zitaken? Luzera bat ere etortzeko, esan nahi du hemen laguntxua sariela, be, bai? Bai. Oso. Ondo, Iker pianoa eta ez jotzezule, perkusioa eta? Bai, perkusioa jotzen du, piano jotzen dut, detarik. Bi biolin jole bat ditugu. Bai. Perkusioa, pianoa. Alboka. Joseba, alboka? Bueno, aspaldi bilitakoa, baina gaizki. Hori da gutxienekoa, Oso ondo. Dirutzeko orkesta, Ze txaranga, ongi etorri zuek, Eskerrik asko. Txaranga, kuadrilla, nahi duzuna. Giro ona behintzat ez da faltako, beraz. Erne, miluze astera dota! Musika, doinu ona gustatzen zaigulako hemen. Pareak osatzeko unea, iritsi da, lehenengo taldea Maio Ainoa, prest? Bai. Nordu Maira? Hartu leku Maio, mesedez? Bueno, musika taldeekin egingo dugu jolas, nongoak diren? Nongoak. Asmatu beharko. Guazen, denfera. J. Martina. Larra Betzu. Sondo. Willis Drummond. Bayona. Jose Lu Anaiak. Oi hartzun? Ez. Madeleine. Donostia. Bikain. Jon Berkaut. Zarautz. Ez. Jose Lu Anaiak. Zarautz. Ez kontuz? Martín de Marte. Ainoa? Ainoa? Bota? Zarautz. Sondo. Ainoak ia oiukatu du esan Jose Lu Anaiak berriro. Ze badakit araiako egitela, orain bai ezan. Araiarrak Ruiz de Gordoa anaiek osatutako talde mitikoa, Jose Lu Anaiak. J. Martina, ondo, horrekin hasi gara, Larra Betzun ondo kokatuta. Martín de Marte, Zarautz azken segundoan sartu dena. Jon Berkaut, edo Jon Berkaut, ala esaten baita, joan beharko dut Oiartzunen, Oiartzuarra, taldea, Willis Drummond, Jurgi Ekiza eta bereak, Baionatik, eta Madeleine markatu du taldea. Donostitik, azkenean lau sartu dira, 40 puntu beraz. Oso egingo dizut gomendio bat, oholtzan ikusteko Jose Lu Anaiak araian. Bertara joan ginen aurkezten. Ezinbestekoak. Zuek ez dakizu ez ondo pasatzen dugu oholtzanen guzenin lekutara. Joaten dira beraiek ere trailerrarekin, Jose Lu Anaiak eta montatze dute estenatokia. Segulako. Bueno, musikarekin jarraituko dugu, ze doinu momentuz hemen lehiaketan. Azteko gogoz. Ederto, nordu Maira? Inogonaz. Hartu lekue, Joseba mesedez. Bueno, leku izenak izango dituzten musika taldeak izango ditugu alde batetik. Eta bezlariarekin lotu beharko. Asier. Guazen, denpara. Tijuana in Blue.
Eskoroto. Oso ondo. Errobi, Anje Dualde. Bai. Siberots, Jon Etxekopar. Ikain. Alaska, Sak Kondon. Beirut, Sak Kondon. Bai. Bai. Alaska, Olbido gara. eta Zelanda, Hane Bai, bai. Zoragarri, Beirut, Zak Kondonek, proiektu personal modura abiatu eta talde bilakatutako proiektua duelako. Zelandan, hane bastida, baxu jole aritzen da, koluak ere ingo ditu, Fran Esianeko kidezena kantari, Errobin, Anje Dualde eta Michel Duko, noski, Alaska olbido gara, jatorrizko izena duena, artistiko bilakatuta, Tijuana Inblun, eta izen artistiko hona ere, Eskroto, Marco Antonio Sanz, Eskroto baitzen, bertako hotxa, eta Xiberrutz, Zuberoatik datorren Ragamuffin, bueno, sekulako festa, Jon Etxekoparrek idatuta, zoragarri, 6, 60 puntu! Iker, ondoian detorriko zarete. Dinot, indarrak hartuta. Bueno, pasta, nutrizionista edukagun bai, igual berari galdetzeko izango da, baina pasta, gustoko duzue, Iker? Bai. Bai, Edu bai? Bai. Guretza dana da espageti edo makarroiak. Baina sekulako mundua dago, nenatzien, no? Maira? Iker hartu leko mesedez. Bueno, italiarrek pasta bakoitzari formaren arabera, ezberdin, deitzen diote. Ia asmatzen ditugun izenak eta formak. Sorteon, guazen denpara. Raviolia. Laukia. Bai. Farfalea. Gurpila. Ez. Elitxea. Gurpila. Ez da ere. Fusilia. Torrojua. Bai, zondo. Kontxigliea. Maskorra. Bikain. Farfalea. Begizta. Bikain. Ei. Haupa, torri! No. Wow! Bai, italiera purba jakinda. Nik bapes! Ez, baina, dinot, konkiglea entzun da maskorrarekin, lotura ondo egin duela eduk, gurpila rotellea. Rotelle hori falta dizegun, gurpil forma duelako. Elitxea, elize forma du. Farfalea da begizta itxura duena. Fusilia, torrilu formako, ondo lotu duzue. Eta raviolia, laukia, barrubetea. Lau, barrubeta ditugu, 40 puntu! Ondo? Pasta, Magi, gau ez eta ez omena komeni, ezta? Gazurra da hori. Bai? Bai. Zer diozu? Makarroiak afaldu daitezke? Bai. Txalo bero bat! Nondik datorrezuz ba? Esaten da. Ah. Gauez... Bai, mito nutrizionaletakoa da baino. Mito nutrizionaletakoa da. Alegia, gauez ere makarroia jan. Nik asko, bueno, dinot. Bai, jende asko esan izan du, hori gauez eta astunegia ote den. Dena, dela, astunegia ni orain isilduko naiz. Zuk ere isilik, lau kontzeptu ditugu, Ainoak hartuko dulekua. Ondo? Pintzel fina ere bai, marrazten eta trebea dugulako. Ea lau kontzeptuak asmarrazten ditugun. Demora! Ea ba, atera du pintzela. Errepidea, ez, iturria, tanta, txorrota da, austura, aldau. Ondo gabiltz. Gertu ginen, Ea. Telebistan? Imitiokan. Telebistan ikusten den programa bat, bai. Programa konkretu bat eta bat, banan-bana, ez da bai da, elkarrizketa, dirua, erosketa, salerosketa, bat, ez, programa, elkarrizketa, bat, ni, salerosketa, programa. Hori da? Bost, pausoka, aldau, barkau. Momentu baten urbildu gara, Bai. Marrazekoa da? Rodilloa, pintura, tanta, antzekoa, pintura, barniza. Bai! Haupa maie. Itutea. Eta
Ito gina itute ere sartu da, txalo bero bat. Aldatu den ikusiet. Larri, Marrazkia ondo egin duelako. Odian hortxe zulotxo bat zeainoa. Zer izan, zure artea kontemplatzen, ez da? Polita. Eskerrik asko bai. Iragarki bat ere falta izaigun. Telebista saio bat irudikatu eta gero tartetxo batzu, dirua. Tarteka urbildu izan dara, bai? Tira. Osan doneskak, 240 puntu! Azer eta Joseba, zogero ondo botatu izan zarete? Bueno, ikusiko guntxea. Bai, ez da? Artu lekua ba, Asier, sondo. Imintziokata berezik itrebe. Baina marratzen ere asmatu barra dago. Lau kontzeptuak beti ere osatu nahiko bagenitu. Ea bagoazen, denbora. Kuadernoa, laukia, karratua, telebista, markoa. Bai? Markoa bikain. Bai, Joseba, zer da? Moldatu. Ondo? Oso argi, Joseba. Bai, zertan ari da? Bustina, mamua. Guztin oso Bai. Ghost pelikulatik oso Atea, gerizpea, itxala, makina, Osan tumbona, olkia, bezolkia, Begiratu. koroa, Bai. erregea, bezolkia, Bale? Beraz? tronua, Hori bai. Erregaren bezalkia. ni, partaidea. Bai, mendizalea, kirolaria, mendi, alpinista, eskalatzailea, mendizalea, Venga. mendi, tontorra, Basozaina. Ezan errezena de. Basozaina. ni basozaina. Oso ondo. Erto. Joseba, basozaina ez da. Ez, basozalea bai. Basoa guztien dezkizu. Bai, pila. Aha. Tronuek baino gehiago. Bai. Ondo. Bustiñas estilo. Asier, eizu ikastaroren bat. Ghost pelikula. Goz. Goz. Bakarrik. Ghost. Unero ikusten duten pelikula, haupa, 60 puntu. Edu eta Iker. Lagunak bietako bat imintziok atrebea, noski? Iker. Iker. Bat ere esan gabe, isil ja proban sartuta era bat. Edu, zuk ere mendik, bota noski proposamenak. Ea kontzeptu guztiak, Asmatze ditugun, puntu beharra badagota. Oazen ba, denbora. Sakatu? Bai. Hori da. Oso txikia da, belarritako bada. Ez? Ez. Ondo ari da, Zer dari? Maraka, Ez, ikusten da. tresna musikala da. Ez? Garia, Ez? Ez? Venga, urbiltzen. mahatxa. Hori bai. Beste marrazki bat. Abaiker. Pandereta bat, Ba, ez. Zer dari? ispilua, ez. Venga, ondo. Danborra, panderua, ez. Ez? Pertsona bada, enoria bada. Bai. Oso ondo. Bai, Edu, noria bada. Dantzari, dantza. Bai, zertan ari da, bereziki? Dantza egiten ari zara. Ondo, Iker, ondo? Aurkezten, programa bat aurkezten ari zara. Ez? Pilo bat gauza. Perkusioa da hori, Ez. perkusioa, orkestra, Ez. taldia. Ondo dabil. Venga, azkar, ez da guten paraskorik. Tea, kafea. Tira! Hartu lekuen! Edu. Animatzailea! Animatzailea! Animatzailea. Eta gero, hain lasai tila hartzen zen. Oso ondo, Ja. Tila ari zen hartzen. Bi segundu faltan. Saskibaloia ere irudikatu du Ikerrek, animatzaileak orduan aritzen direlako tartetan eta. Eduk momentu batean esan du, telebista saio bat aurkezten. Ala, ikusi gaituzu, noiz bait. Ongi etorri, email luzera, imaginatu. Iker, ze ondo! Bale, bi, zeo zer, berrogei Ondo, puntu! Eta, bueno, markagailuan nahiko parekatuta, ondo. Neskak, itza eskutu orain txanda. Nordu maira? Ni. Maie inoa, konexion hori, erakusteko gogoz gaur bebai. Eta, sortean, denpora. Egan, Egoa. ondartzan, Kometa. Bikain. futbola, Baloia. jokalaria,
Futbolaria. Bestea? Atezaina. Zoragarri. Ezurrak? Muskulak. Euskaraz? Giharrak. Vale. Bikain. Paso? Paso? Intsektua? Mantis. Itxusia? Kakalardoa. Paso. Eliza? Katedrala. Liburua? Biblia. Aupa. Bikain! Aupa neskak. Oso ondo, Magik, alarma ikusita paso egin du. Ez daukazu harreman oso honik, iratzargailuarekin. Enekin. Iratzargailua. Bueno, nahi bauzu. Ja, eske enekin nola esan Ja. da, denbo galdu baino. Egia esan, aholku beharrik ez daukazu, lau zuzen erantzun da, 80 puntu. Hasiko naiz ni hau izaten, zer egin eta zer ez egin. Bai, denpori galtzi, ez Hori zai da. gustatzen hori argi geratu zaigu. Bueno, mutilek beste horrenbeste beharko genuke, nordu maire. Joseba, hartu leko mesedez. Bortxe, hasier momentuz abantailarekin egon zarete? Bai, eusten digu. Asmatuta, ia Baina. lortzen duzuen handiagoa. Guazen, denpora. Plastikoa, Petroleoa. urdinean, Kartoia. Bikain? Aupa. euskera, Hiztegia. gaztelania, Hizkuntza. Vale. Zoragarri. aizkora, Espala. bi, Dema. xaflaka, Trontza. Aupa. sagua, Sarra. antxekoa, Arratoia. soloan, Satorra. Aupa. Zer da, hau? paso, animalia, Beia. arroza, Pantera. beste bat, Txerria. egaztia, Flamenco. Flamenkoa. Ondo? Musikita, gitarrita edo animalia la rosa, oso ondo. Ondo eta Josebak ze zorroztasunez botatzen dituen kontzeptu guztiak, aldala, bai. Zentzumen guztiak aktibatuta. Eta nabaritu da emaitzen ere, lau zuzen eman da, 80 puntu! Edu herria sortea dagoen, hasieran instalako ainerreza bez bertatik egitarik eta baina ja jolas egiten dugun. Nordue, maira. Iker hartu leko mesedez. Ba, zeuentzat ere, hortxe, izkutatu ditugu. Berba batzuk, hitz batzuk, iaz matzea ditugu, guazten denpora. Ardiak. Artzaina. Erlijioa. Jesus. Pertsonak. Evangelistak. Paso. Irakurri ondo hori da. Arropa. Prakak. Zintzelikatu. Pertsa. Bestea. Eskegi. Zintzelikatu. Tendederuan. Tresna. Pintza. Vale, Bidali. Eskutiza. Mezua. Mail. bai? Meila, meila. Borroka. Ukabikada. Kirola. Boxeoa. Txampuna! Oso ondo, Iker! Vale. Konbatetan bezalaxe, kanpai gainean horrela Oso kank, ondo. baina sartu da, entzun dugu hori, eta Klero ora joan zarela gozu, Bai. Klera zen asmatu beharreko hitza, paso vale. egin dugu eta ondo egin ere lau, zuek ere 80 puntu. Oso ondo! Markagailuak nola dauden ikusiko dugu. 160 ditugu lehenengo markagailuan, Larraul Azpeitian, Galdako Orduñan 200 puntu, Gasteizen 160 puntu. Ba, triboren berbatatoz. Hiru panel, adi danok, erreboterako aukera dagoelako, adi jarraitu beharko, naiz eta azteko aukera, maiek izango duen lehenengo panel honetan. Guazen, denpora. Eskaini, arratian. Abindu. Zuntxitu, garbitu, bastanen. Kasatu. Tximeleta, Atxita matxia. lapikoa, erronkarin. Kakola. Eskaini, arratian. Abindu. Zuntxitu, garbitu, bastanen. Kasatu. Tximeleta, Karraskabiloa. Asier? eskaini, arratian. Abindu. Zuntxitu, garbitu, bastanen. Kasatu. Tximeleta, Atxita matxia. lapikoa, erronkarin. Eltxanoa. Buruarina markinan. Kaskarra biloa. Osondo. Hitzak eta puntuak
tximeleten atxita-matxiten pare egan aritu direlako. Azkenean, Asierren markagailura erori dira. 40 puntu! Bigarren panela. Badator, bigarren tabla triguaren berbetan. Azteko, Asier prest? Bai. Guazten den para. Berritxua, itzontzia Gernikan. Lerratxua. Berritxua, itzontzia Gernikan. Lankarra. Edu? Berritxua, itzontzia Gernikan. Txorroporroa. Zapata. Lala. Berritxua, itzontzia Gernikan. Txorroporroa, Zapata. lankarra, Mai? Berritxua, itzontzia Gernikan. Txorroporroa. Zapata. Malura. Berritxua, itzontzia Gernikan. Txorroporroa. Zapata. Oskia, Zapata. Eta oinak erretzekotan genituen, denbora agortu da, batekin 10 puntu bikote. Edu Iker. Zegoen txanda, Edu. Ia usten dizkiogun. Katozen berba guztiei. Guazen denpara. Igela. Uspela. Igela. kaldarra, Igela. Mai? Tripitrapua. Zauria iparraldean. Zer? Zauria iparraldean. Uspela. Zitala. Kaldarra. Malda handia bortzirietan. Aldarokoa. Igela. Tripitrapua. Zauria iparraldean. Uspela. Zitala. Kaldarra. Malda handia bortzirietan. Albarikoa. Beste behin erreboteari esker, Maiek eta Ainoak urrezko 30 puntu kasu honetan. Markagailuak horrela geratu dira. 200 puntu leheneko markagailuan Maiek eta Ainoak, 240 puntu Asierrek eta Josebak. Edu Iker, 260 puntu. Lastima! Ikote berria heldu baita gaur, Gazteiztik, Edu eta Iker. Ai. Jator, iritsi ere. Larri, baina bukatu da. Berbatxu batzi falta, bai. Hoixe ba. bai. Egindako lanak gustora egin ditugu Iker dena den. Bai, animatzaile bikaina izan zara gaurko ikusten zu, bai, bai. Bikote interesgarria gainera, ipatu dugu Iker zure lagun baten aita da Edu. Ze harrema mota, ze aita semeak, lehenguzinak etorri zaizkigu, baina kasu honetan. Ikastolako kuadrillakoak, eta bueno, Aha. ezagutzen, osea, nire laguna dabe bai. Bai, ez da? Hori. Barrandara elkarrekin eta joaten zarete. Goizez. Horixe daukazu egiteko. Bai. Horixe daukazu egiteko. Goizeko egun pasan bai. Claro. Edu, eskerrik asko barriro etortziarren miluzera, plazer bat. Iker, eskerrik asko animatziarren, hau pasuek! Zakit ilazki, pentsatu duzun, alderatzen direlako askotan euskal izunak galesera hitz egiten dutenak, baditugu antzekotasun batzuk. Horien artean bat, sopolita, aipatzen baita askotan euskara hitz egiteak badituela abantaila batzuk. Bai. Galesera hitz egiteak ere bai, ze begira ze kartel topatu dugun, kartel hau bi eletan irakur daiteke, ingelesez eta galeseraz. Ingelesez dio, kafetegiak dendak dauden lekuetara, oinez 8 minutu behar dira, iristeko. Galeseraz dio, leku berera iristeko, oinez 6 minutu behar direla. Alegia, galesera hitz egiten baduzu, antza oinez ere azkarrago ibiltzen zara, edo... Oinez ere bai. Oinez ere bai. Oso ondo, Bereziki. oinez ere bai. Ja. Bigarren fasera sailkatuta. Maia, inoaz moduz? Ondo. Ondo? Riuta. Bai, Maik dio, fuf. Bueno, baina ala ere ja miluzeko, bueno, hipotekan sartuta ja, ez da? Zeuen parcelatxoa ordaintzen. Hori. dana, oso ondo. Asier, Joseba, ez duzu atzean geratu nahi. Ez. Bai eta Inoarekin, hain ondo zauzie, hain konpainionien, hemen txegeratzen zadila zeuepe, bai. Oso ondo, zerotik hasiko gara. Sokatira polita ikusiko dugu gaur ere seguruenik, eta soka orentxe hasiko gara luzatzen, beraz, ea ba. Debora, egun seinalatuaren aurreko eguna. Espera. Bai, txirrendulariek Euskal Herrian egiten dutena. Itzulia. Oso ondo, nondik jo ez dakizunean ikusten duzuna, Bide bai? gurtzea. Bide gurutzea. Musika talde eta mugimendu kultural askoren sorlekua. Gaztetxea. Gaztetxea, bai. Egunero, lankidei egiten diegun agurra.
Agurra edo? Edo... Nola esaten zaio horri? Agurra. Edo? Dez hasita? Edo... Dios ala esaten zaio horri. Olerki batekin egin dezakeguna. Errezitatu. Ondo, ibai baten jarduerak sortzen duen pasagunea. Ibai baten jarduerak sortzen duen pasagunea. Bai. Igaduraren ondorioz sortzen dira. Arroilea, esaten zaio horri, Mila. Demolarik ez. Irakurtzen hasteko ere. Geologoa zara orain? Tarteka. Bai, ez da? Ni asko gustatzen zaitu bai, Geologia binot. Oso ondo, 50 puntu! Bai, batek eskuartean definizioa dituenean, konfiantza pixka bateria irabazten du. Bai, igaduraren ondorioz, arroilak sortzen dira bat. Errexo da, ez? Ahlatu egingo dugu? Ondo legoke, Egunen batean, kontuz. Ia. 20 saio egiten bai duzue, aldatuko ditugu rolak. Eutxi horri bitartean. Asier, Joseba, definizioak zuen zatere? Biok prest? Ea ba, demora. Gozoki dendetako tamaina txikiko eta kolore biziko jatekoa. Litxarreria. Bai, hizkuntza berbera hitz egiten ez dugunean komunikatzeko erabili daitekena. Keinua. Keinua. Lasterketa hasten den tokia. Irteera. Bikain. Gertaera baten jirako zertzelada multzoa. Gertaera baten bueltan. Puntua. Ez, dago hor. Testu ingurua. Gizaki ororen oinarrizko ahalmena. Oinarrizko? Gizakion, oinarrizko? Denona dena? Eskubidea. Antzinako Greziarren polisa. Polisa, zer izaten zitzaion? Zer? Joseba? Iria. Asierrek esan diogu gara. Bai. Ondo, zelan zan? Atenas eta Esparta da zelan zan? Uztitu gogoan. Polisak. Ni geologian geratu nintzen. Hori guai oton zan, Iru, 50 puntu! Abitu, badaukat irakur gaia. Etxera noanean, miluza maituta, Atenaseko polizei buruz. Beste. Ondo, zuek etxera iritsita lo. Hain ondo egin dan lanak, esate baterako eroglifiko danak asmatuta torre gauze danak, lasai egoteko moduen. Gauerdian esaten zarete, txanda pasa, ez. Ez baino... Gertu zabitzatu Eman pare basaio gehiago. Eroglifikoak ikusai duzu ametxetan? Ez, oendik. Ez, oraindik oso ondo dau. Venga, eman beste pare basaio. Hori. Orain Iru, seguntzat, prestatuta. Lehenengo dator, denpara. Atxiz. Doministiku. Oso ondo. Doministiku. Irakurtzen hasi garalako, notak, do, mi, ni, keinua, estika, jokeian, doministik. Doministiku, oso ondo. Zora, Harri, ozen egitekoak zarete? Oso. Badago jendea, Bueno. Nik bai, baina ez horren esagera hori. Baina pesaratie, inbidiazko ematen dit, eta zer dori, domestiku bat, edo, zer dori, barre algara bat, doi zorio. Edo zer izan nahi. Oso ondo. Venga, bigarrena, eroglifikoa, denpora. Kazetariek egiten dute, Gora... ez, Vegandari. Aurrera... ez, jarraitu, igual irakurtzen, Aurrera berde bio-organiko vegano... aurrera ez. Aurrera ez. Gora. Norantz, Egiten dute... zuzen, eko asmatuta, agian, Zuzenekoa. zuzenekoa, ekoa asmatuta, kazetariek zuzenekoak egiten dituzte, gora izan ziteken, baina zuzen be, bai, zuzen goaz, seinal horrekin, zuzen, eko, bale. Aurrengoa? Animo, Konforme, geratu zarete? Bai. Bale. Vale, batzutan, egote postura holan. Gero, azalpenak entzun, altza, pentsako regon, venga, vale. Berriz ere magurtuta lanera. Venga, vale. Ongi, onartzen dugu. Alturatik da. Oso ondo. Hirugarren erolfikoa, venga, denpora. Azte film ederra. Relo. Vale? Reak, loreak. Oso ondo. Lorre. Hortxe dauz, reak, renotak, loreak. Oso ondo. Ederra baita,
Filma ere? Eroglifiko ere, bai, asmatuta. Birekin 60 puntu! Ondo! Ba, Asier Joseba, zegoen eroglifikoak ere prest. Ondo? Bai. Erantzuteko prest? Ogotxu. Asmatzeko prest? Horror. Venga, bale, guazen, denpora. Asko makilatzen da, Tar... irakurri, Estia, bale? Travestia. travestia. Bai, oso ondo. Oso ondo. Bart Simpson istiluan, trap, alderantziz irakurtzen dugulako, estia, zeta, ez gaitxik aldatu eta travestia, oso ondo. Hau txikitxoarekin esan du, Asierrek dena den. Travestia esan du. Enuen inor mindu nahi, eta... Nola ba. Ondo. Horrela asmatuta, denok pozik. Eta travestiak pozik esan da gero eta gehiago Baita ere. makilatzen diela. Ja. Gerto, beto. Ederto, bigarren eroglifikoa, denpora. Jatetxea baino nahiago dut, Kan, bai? hori. Nor da hori? Kan? Kantina. Bai. Vale. Vale. Tina Turner. You're simply the best. Tina Turner. Kantina gaitxik, ez da? Bai, Tina ez dugu ezagutu, ez da? Bueno, Tina Bai, Turner gustata. ikusten genuen. Tina Kan, ba, kantina. Oso ondo. Xarma berezia dute, kantinak. Bai, Kuban, batez, eh? Oh. Bai. Denak du, xarma kuban. Dara kantak. Venga, hirugarrena, denpora. Oraintxe hasi da. Ilobia, Ja? Ilkatu. Venga, hor zauz. ilobi, katu, Asier, Katu bila. katu, Katu... bila, Katu oraintxe hasi da. katu hila, Katuia, venga. Katuia, ia. Oiga, hilabeteari, alasaten maitzaio. Bai, Asier? Ez du jakin. Begira, ba orain badakizu, eta gainera oparitan puntuak, 90 denera. Otsaia, katuila. Aziko da, Asier, kuadernotx batara, ez du jakin da, puntik hartzen, iluzen, deskorritzen dituen gauze guztiena. Lehiakide guztiek alakorik egingo balute, Ondo. haze liburua gero, Esaldi biurriekin, ze ikasten da, Mai, esaldi biurriei esker? Pazientzia pixkat. Pazientzia bizka bat hartzen, ezta? Denbora kudeatzen, zondo, garaxe kudea egiten. dezagun denbora, eta guazten lehenbiziko asmazera, denbora. Gerturatu, Ez. Gugandik. Gugandik. Urrun. Ez, gugandik. batzuetan, Ez, gugandik. Gerturatu. Ez, naiz, gugandik. egiten, Ez, Oso. oso. Urrun. Urrun. daude, Daude. Bai. eta Ez, batzuetan, gugandik oso urrun daude. eta Naiz. Naiz eta batzuetan gerturatu egiten diren. Bai! Bai, vale. Mai gustatzen da, ez da. Gero esaten diaten niri, ze azkarra hitz egiten duzun. Ametik aurre esangot, itxaron. Dakonik lagun bet, Wow. Mai miluzen azkarra bitz egiten dauena. Erto! nahi eta gustatzen, Ez ezta? Nahiago, lanak bai. lasai egin. Ba nire bai, Euskarri. Bueno, bai, oza, bai, bai, baina... Bai, ez ezari bikoti, Mai neu da zu antxon. Bai. Bai, dinot bat. Bai, ez da? Zaizu gustatu, edo? Bueno. Bueno, Abogala, gorduan. Negozio berko du. Denbora. 2004an, 2014an, Gazte. Gaztea maketa lehiaketa, ko, entzulearen saria irabazi irabazi zuen Musika talde honek. musika talde hau honek. pasuek! Oso ondo. Ikain! Zukarrasto horrekin jakiko zenuke, no? Zalantzari gabe, Ja, ba. ez zalantza batzuekin. Baina hurrengo esaldiari esker, seguro ni bai. Seguro. Bai? Antola ezagun ba. Ea, denbora. Komeni, Eustea. Ez, jolasterako, jolaserako. ondo, Ez, Duenari. Ez. Iesi. ez, Joatea. ez, balio, Duenari. duenari, Ez zaio. ez, jolaserako balio duenari, eustea, Ez. baduzu, joatea, ez, Iesi. ez, Nahi. ez, komeni, ondo, ondo, eustea, eustea, Ondo ustea. Bueno, jolaserako zer. Oso nada, Oso nada, itxa. kontzeptuak lotzen, ari dira, ilaski eta antxon, han ikusten ditut orain, Zin dut besterik ikusi. Animo, Denbora! bera, Bere, Bere. segi ba? bere, Bere, aburu, ez bere beta gero bokal bat, bere, bere burua, burua, Baino. baino, ez, ez da ez, Is. txa, Isatxa dela Da. Gehien ikasten duguna.
Bueno, zer, bi, 60 puntu, eta gugandik oso urrun daude, naiz eta batzuetan gerturatu egiten diren, 2014an Gaztea maketa lehiaketako entzularen saria irabazi zuen musika talde honek. Beste zatitxu batzuk ere lotu beharko genituzke, zer da, zeri buruz ari gara? Olaserako, egon da utxi bertzaio, kometa da. Ba, otan izan segura. Ni idea. Kometa. Kometa, ikus dezagun. Oso ondo! Zoragarri! Ederto! Bere burua baino izatza da lurretik gehien ikusten dioguna, kometa gerturatzen dienin eta, ederto, oso ondo. Ondo heldu, komentari bezalaxe komodin horri. Asier eta Joseba? Ikusiko gu. Ikusiko gu? Zaldi hurriak. Zuek ere demora ondo kudeatu. Bai. Elkarlana. Eta hori guztia, ea nor den ilaski eta nor rantxonen den. Demora! Kirolari. Kirol. Kirol talde. Kirol, ez kirol. Profesionaletan. Profesionaletan, Kirolari. ez? Talde batek. Talde batek, Kirolari. kirolari ari, Egiten diona da. egiten diona da. Bale, oso ondo? Erdibide bat eman dinu, Bai, ez da? Ba, erdibidea. Ez daude rolak ez daude banatuta oraindik ere. Bai. Bogalek banatuko dituzte, akaso? Iok prest? Bai. Demora. Fisio. Fisio. Zein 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 Dentistek. dentistak. Dentistak. Hau, Hau, botako, ez da botako, Beteko. beteko. Du. Eroste. Ez da erosten, iristen. Zaren. Lehen. egunean. Hau pasuen. Egunean. Hau pasuen, bale. Ederto. Biak ere ondo, Elkarlan polita ikusten ari gara, saldi birrietan. Fisio, karo, eske ezin dugu esan fisio edo dentista. Zer? Dentista ez dugulako inork, joan nahi. Nini pixka da gustatzen zaite. Bai, Bai, eta ale ere nahi zasko gogoten. Baina bai, zaten zaite. Garbitu eta... Bai. Urtean behin hortza garbitzea ondo dago. Bai. Bai. Bale. Urrengo saldia. Badator, Debora. Dominoan. Dominoan. Ezinbestekoa. Ez, dominoan, Partxisean. partxisean, Eta Kide. kideko. Bueno, kideko. Kideko jokoetan. Jokoetan. Ezinbesteko elementua da. Ez dinbesteko elementua. Bai. Ikain. Bale? Hola, azkenekoarekin, laukotea osatuko genuke. Bokalak, bai? Demora. horrek. Ez da O. Horrelako. Ez da O. Eta beste bokal bat? Aurrak. Aurrak. Garenean. Garenean. Ez. Ginenean. Ginenean. Txiki. Aurretik bokal bat? Etxeko. Etxeko. Lan. Bezala. Hau. Betetzeko. Betetzeko. Eskatzen ziguten. Eskatzen ziguten, bai! Zer da, hau! Venga, zerak ustaldi lau eta ondo gehi puntu. Asier, Joseba. Kirol profesionaletan talde batek kirolariari egiten diona da, fisio zein dentistak hau beteko du iristen zaren lehen egunean, dominoan, partxizen eta kideko jokoetan ezinbestekoa den elementua da, aurrak ginenean etxeko lan bezala hau betetzeko eskatzen ziguten. Zeri buruz ari gara? Fitxa. Fitxa. Ikustazagun, komodina jokoan. Osondo! Baina, asko sufritze dute, Asierak eta Josebak izten kontu honekin. Zeotela. Radiografia. Ondo, bikain, eta sokatirara bidean Maik eta Inoak enda 70 puntuta komodina, Asierak eta Josebak 240 puntuta komodina. Komodinetik bitaldeak gaur, aldeak markagailuetan, horretarako daude alde hoiek. Arrantzan egiteko, sokatirara goaz. Ba, Maia Inoa zeuek asasi, aspaldiko partez. Erantzuteko prest? Basi egingo gara, denpora. Amerikako estatu batuetako zein estatutan dago, hartz arre kopuru handiena. Michigan. Alaskan, liburu bateko zein ataletan idatzi ohi da sinopsia. Atzean. Osondo, kontrasalean atzean. Asier, Joseba, denpora? Zein da Nazio Batuen erakundearen hezkuntza, zientzia eta kulturarako erakundea? Paso. UNESCO, bukatu esara zarra, gazteak baleki zarrak. Balesa. Osondo. Neskak denpora? Zer arrantzatzera joaten ziren euskaldunak, red beira. Balea. Osondo. Mutilek denpora? Zein da Ozeaniako herrialderik handiena? Australia. Oso ondo. Neskak, jarraituko dugu? Guazen, denpora. Nor izan zen azken bertsolaritza txapelketa nagusiko finalista gazteena? Joanes Ilarregi. Bikain. Eta baleak ezakit, baina puntuen izan. Denak, alde batera eta bestera. Asier, Joseba, zegoen txanda? Guazen, denpora.
Nork idatzi du Andres Zaharren manifestua liburua? Paso. Mariluz, Estebanek, zein da zapatekin soinu ateraz egiten den dantza? Bakea. Bale. Neskak, guazen denpora. Lapurdiko zein herritan du egoitza Antxeta Irratiak? Komoina. Endaian. Komodina erabili dugu. Ondo, 70 segundo faltan, erabili dugu, puntua galdu baino beti baita aukera hobea. Asier eta Joseba puntu gehiagoren jabe, 100 gora puntu gehiago dituzue, komodina ere bai, argi. Mutilek, denpora. Zenbat urterekin lortzen zen adin nagusitasuna Japonian 2022 baino lehen? 16. 20. Zein da sailkapen gehienen arabera munduko unibertsitate onena? Komodina. Harvard. Vale. Eta gauza bera errepikatuko dugu. Zalantzak izan arren, komodina erabili dugu, eta ondo erabilita beti. Eta orain bai, bukatu dira berriketak, komodinak bi aldetan, aurrez aurrekoa, eta tensioa nagusi, animo. Maia Inoa, denpora. Zerren inguruko edukiak sortzen ditu booktuber batek? Liburuak. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zein da Galesko hiriburua? Ardif. Oso ondo. Neskak nola du izena? Denpora, musulman fededunek egiten duten baraualdiak? Ramadana. Oso ondo. Mutilek, denpora. Zenbat lore izan ditzake gehienez Frantzian banatzen den herri loretsuaren izendapenak? Bakarra. 4. Zer sortzen da bi jai egunen arteko laneguna ere, jai bihurtzen bada? Zubia. Bale? Ondo, Joseba, pozik hartzen duguna, denok ere. Eta zubilanetan gabiltza. Puntuak alde batera eta bestera. 2 puntuko aldea besterik ez. 35 segundo aurretik, Maia Ainoa, eutxi. Guazen, denpora. Hollywoodeko zein aktore izan zen Amerikako Estatu Batuetako presidente? Paso. Ronald Reagan. Zenbat orduko aldea dago Fuerteventura eta Kanaria Handiaren artean? Pero. Oso ondo, 0. Mutilek, denpora. Zenbat garren disko atera du Zutagar talde ibartarrak? 9. 12. Kantu herrikoien arabera, nork utzi zuen ate ondoan Antxon? Paso. Antxonik, zein motatako poemak dira Arkaitz Kanok argitaratu duen? Pozaren erdia liburukoak? Paso. Sonetoak, meza katolikoetan zein edari da Jesu Kristoren odolaren Ardoa. metafora? Ardoa. Bai. Ardoa. Eta beharko dugu, tragotxoren bat, azken hau garratza izan data, Maia Ainoa, 5 segundo besterik ez. Ariketa bukatzeko. Neskak, denpora, zer aztertzen du organologiaren zientziak? Organoak. Musika tresnak, zenbat herrialde osatzen dute? Gora organo guztiek, denbora bukatu baita, Maik eta Ainoak 21 puntu, Asierrek eta Josebak 189. Claro! Horraz pentsan pari izan dalako tartetxu bet, puntuak galdu dituzu Asier Joseba, baina ze moduz? Ondo. Ondo, oso ondo. Gaur programan be bai, Ikusle izan garen edo izan naizen aldetik, zoragarria, benetan, Bejon deizuela. Urrengo nobeto. Hori da! Urrengo arte, hau zuek! Eta berriz ere, hemen dira, Maik eta Ainoa, Ainoa eta Maili, 6 saio gurean, gogoratu, erronka hori da. 20 saio eginezkero, guan eta zuek hemen. Oso ondo? Bitartean, gogora ekarrezagun, 221 punturekin, sailkatu zaretela gaurkoan. Denera, kontu ze, Administraritza hori, zer moduz? 895. Zuzen. Guau, Zuzen. bale. 895 euro irabazi ditugu. Bikain. Baina gehiago nahi, gaur zakuan jokoan bat ditugu. 7.900 eta 38 euro. Oso ondo! Oso ondo. Artista egin da zaudete, ja. Milusok artistak bai behintzet. Artistak, izatekotan, musikariak, margolariak, pentsatu duzu inoiz? Zerekin gozatuko zenuketen? Ni margotu, seguru. Margotu, seguru. Margolan eder bat, arte obra zoragarri bat. Zortedun gaude, Maia Ainoa. Abiganok, etxekoak. Zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak, neskak. Gernika, Markoa, Garrasia. 3 margolan hauekin egingo dugu. Jolas. Pablo Picassoren Gernikan. Frida Kahloren Markoan. Eta Eduard Munchen Garrasian
kokatu beharko dituzue, jarraian azalduko diren kontzeptuak. Kuadroak buruan gitxi gora bera? Nik Markoa ez, beste biak. Frida falta. Baina ezagutu autorea bai. Fridan estiloa, bai. Oso ondo, agian balioko digu bai, Venga, neskak. Parisko nazioarteko erakusketa. Zerekin lotu behar da? Hombre, Gernika... Frida ez altzan Parixen ibili. Ez dugu idea ere. Frida Parixen ibili zela esango nuke, baina iruditako edozein. Gernika momentum baten. Bai, baita ere, nazioarteko. Bai, Gernika egoteko eta nazioarteko zen. Bueno, irurak, klaro. Parisko nazioarteko erakusketan. Nahi zagun nahi, ez da Frida Frantzen ibiliz dela. Bai, baina igual kiston patina da. Igual. Bai, venga, Markoa. Markoa. MoMA. Zein da MoMA? Zer da hori? MoMA noleko musea. Garraxia esango nuke, baina... Garraxia. Igual Gernikare, bai. Ez tipe bat. Bai. Garrasian jarri dugu. Nik uste Gernika, baita. Gernika. Zezena. Gernika. Gernikan. Lapurreta. Kuadroa. Claro, uste nun irudian bertan. Lapurreta Gernikan. Ez da garraxian ere ez da garraxian da Markoa, baina, klaro, igual, eta lapurtu dutela kuadroa, oza, saiatu dela lapurtzen. Lapurreta. Saiatu dela lapurtzen. Gernika ez da bona. Nahi ez. Garraxia. Nik garraxia esan dut. Garraxia. Autoerretratua. Fridak autorretratu asko ikazitu. Markoa. Bueno, que garraxia ere, baina... Zubia. El rito ez da zubi baten eta ibai bat azaltzea. Ba, posible Osa, da. hola dator, argazkilo hola dator, eta ez da... Osa, fusionatzen zeru gorrile lur posible da. urdinakin. Atope, Gernika ez. Ez? Gernika ez. Zubik... Eta beste autorretrato bat bada, ez dut uste. Bueno, hori zuk hemen... Ja, klaro. El rito. Bat falta zaigu, bai. Eta azkena. 1981. Gernika noizko da. Ez, osa, Gerra Zibila, baina Gerra Zibila. Osa, da, noiz markotu zen. Picasso noiz markotu. Picasso ez. Data garrantzitsua da, urte garrantzitsua da. Ja, seguro. Hiruretako batentzat. Claro. Frida hilko zen igual, o Picasso, eskezakit. Osa, ez dakit ze urtetan, ez. Frida... Nik ez dakit zema? Gernika esango nuke. Ba, venga, Gernika? Bai. Zemuz, eskak? Bueno, Batzuk bai, baina beste batzuk intuizioz. Asko, intuizioz. Gustatzekotan, ze estilo? Nik Markoa ez dut ezautzen. nik ere ez, baina eske Gernika eta Garraxia nahiko tetriko Markoa, dira. el Marko, bastante antzeko bere estiloan, nolan Marko handi batekin, bueno... Imaginau bai, baina ez dakit, adibidez, zubiat, ez dakit, akaso Markoan zubi bat azaltzea, posiblea. Claro. Lapurretarekin ibili gora eta bera. Garrasiarekin lotu behar zen? Osan da? Izan ere, Margolan hau bi aldiz lapurtu dute. 1994an Galeria Nazionaleko bertsioa lapurtu zuten, gero berreskuratu zuten arren. 2004an Munch museoko obra lapurtu zuten. Azken lapurreta honek eragindako kalteak konponezinak direla aitortu dute adituek. Zubi ere Garrasian jarri dugu, zergaitik Ainoa? Nik ustet zubi baten gainin daola eta ibai azaltzea eta gero, bueno, fusionatzea pixka da, baina uste Bai? zubia dela. Osondo? Margolaneko elementuetako bada, marra diagonala markatzen duena, zehazki. Markoan jarri dugu autoerretratua. Mai, zer ba? Bai, Fridak asko itezulako hori. Hori. Markoa Margolanean ere Fridak bere burua marraztu zuen, bai? Osondo? Asko egiten baitzuen, hau da, bere autoerretratu famatuenetako bat.
ikusten duzuenean ikusiko duzue oso ezaguna delako. Ja, seguro, seguro. Zezena, Gernikarekin lotu dugu, zergaitik? Zezen badago. Bai? Hori badakigu. Zuzena da? Oso ondo. Agertzen da, irudian ezkerrean, zehazki gorputz iluna eta buru zuria, zezenak, Picassoren simbolismoan basakeria eta iluntasuna adierazi nahi ditu. Trukakia. 3 kontzeptu. Esatezu, Larita eta Frida? Ez dakit. Osa galdetu duzulako. Ez dakit zema, baina agitzekotan Larota bat aldako nuke, baina, ez dakit. Eta perfectamente Moma eta Paris. Ja, alrebez nahi zetek. Ja. Erabiliko dugu? Nero ustez bat. Aldau. Ez, baina ez dakit zein eta da. Ja. Baze, tal cual. Bai. Ez dugu aldauko. Ez dugu erabiliko trukakia. 7.928 euro. 3 kontzeptu. 7.981 bat, data bat. Data esanguratsu bat. Margolanari dagokionez. Edo lekua edo hartzaileari dagokionez. Gernika zuzena da. Opa zuek? Urte hartan iritsi baitzen Espainiara, Gernika. Gerra Zibila medio margotu zuen Picassok, eta adierazi zuen margolana etzela Espainian ikusiko harik eta errepublika berrezarri arte. Azkenean, monarkia bat zelarik eraman zuten kuadroa Espainiara. Nazioarteko erakusketa ezagun bat eta museo ezagun bat bira gaude, ia 8.000 euro jokoan. Parisko nazioarteko erakusketa Fridarekin lotu dugu, zer ba? Nahi izagun nahi zai Frida Frantzin ibilizala, baino... Ibilizan eta erakusten ibilizan Parisen. Baino, klaro, igualetan erakusketa hortan. Orduan, ba, bueno. Eta bazan? Parisko nazioarteko erakusketa? Markoa? Epa! Picassori eskatu zioten. Margolan egiteko erakusketa horretarako. Gernikarekin lotu behar zen, eta Moman behegon da Gernika, ikusgai. Baina ze markoa, zuek osatutakoa, miluzeko platoan izar, kuadro berri bat margotu dugu gaur ere, Maili eta Ainoa, 895 euro pilatuta ditugu, eta ez da berriketa. Beraz, eutxi bide horri, animo neskak!